ba, erronka polita da, itzaldi hau zuen aurren ematea. Konfiantza, ulertzen ez da ez edo, jarraitzen ez bada edo, zerbait garbi ez da gelditzen, jaso esko eta galdetu. Zuen lasai galdetu gaztelaniaz, dakizuen hizkuntza horretan galdetu eta parte hartu. Bai? Ez galditu isiti. Ni saiatuko naiz, balik eta ez dakit horrela esate di, bada, euskera simple xamar bat erabiltzen. Bai? Orduan, ader, lortzen dugun, komunikazio eta behintzat, gaurko saio honekin ematen eman nahi ditugun idea nagusia, idea importanteak, zuen gana iristea. Bai? Orduan, agian, hasiko gara, ze galdera ekarri dituzue? Zer ekarri dituzue galdera batzuk pentsatuta, ez da? Bai. Bodebidez, emun, bai, enpresetan euskara planak dinamizatzen egiten dugu lan. Bai, enpresetako euskara planak 25 urte baino gehiago hasi ziren. Bai, hemen antzuolako elai, eta horrelako batzuk hasi ziren, gertuko, elai, zaur nahi ez zaizuen, elai fabrika. Oien, hasi ziren, eta bai, praktikamente bat, bueno, salte egin behar denengo salte guztiak, Igizaren gade, Karrefurren gade, Norteken, Zentro Teknologiko de Xetetan gade, Ederfi, Leredu, Zagor, Ulman, uste dituzurot, Mondragon Eskola Politeknikoan, Erreka, Goizper, Karroda, beste operatibo importante bat. Iaz, 2019an, Jaurlaritzak ematen ditu diru laguntzak euskara planak egiten. Enpresei, diruz lagundu egiten dien. Ehun da hogeita hamabi enpresak, edo entitate pribatuk, jaso zuten laguntza. Iazko datua. Aurten, ez dakigu, oraindik atera gabe dago dekretua. Aurtengoa ez dakigu. Baina iaz, ehun da hogeita hamabi. Egunek, guk, euskara planak dinamizatzen ditugu 46 enpresa, baina gehiago, baina 46 enpresatan ikasleek hartzen dituzte praktikak egiteko. Hala, gure 46 enpresetan ikusten dugu zuek bezala ikasleak etortzen direla praktikak egitera. Bai? Eta aurten, Jaurlaritzaren diru laguntza, subentzio hori, ez dakigu nola banatuko da, nola banatuko da oraindik, baina badakigu poltsan gordeta daude 2 milioi euro. Urtengo bai? Orduan, bueno, ba, honekin ze esan nahi dut. Ba, enpresetan euskarari garrantzia emateko esfortzu hori, alegin hori aspaldi hasi zen eta gaur egun geroz eta gehiago. Dijo. Bai? Enpresek ikusten dute beraien burua ba, euskararen berreskurapenean, euskara normalizatzeko bidean ba, lan mundua oraintxe momentu honetan da estrategikoa. Bai? Zergatik, bueno, ja, berroi urte eta gehiago irakaskuntza guztia hasi txiki-txikitatik lehen hezkuntza, DBH, batxilergo edo lanbide heziketa, horietanak, ziklo horietanak, jendeak euskaraz egin ditzake, batzuk euskaratik egiten dute eta hor, portzentu, jaso besoa, ikusi nahi dut zehan iztasun da hori gara, beste gara. Euskara etxetik ikasi duzuenok. Ados? Eta zena gaude, euskara eskolan, eskolako ibilbidean ikasi duguna. Gaur egungo gure erramitatearen ezaugarria hau da. Da bakoitzak daukala trajektoria eta historia pertsonal desberdin bat, aniztasuna, hau da, osea, danok
desberdinak garela. Baina zein da kontua, bueno, nola nortzen dugun elkarbizitza harmoniosoa, elkarbizitza, bueno, txukuma. Bai? Zer, lan munduan orain gojo erat, zer beste gaudera bat erantzun nahi bat, orain gojo erat nagusia orain dik ere, erderazta. Bai? Orduan, Euskara baloratzen da, Euskara plana daukan enpresa batek bai baloratzen du. Baloratzen du zertan, bueno, langile berriak behar dituenean, enpresa batek egiten ditu konbokatoriak, ez da, deialdiak egiten ditu, behar dugu, fresadore bat, behar dugu, ez da, gizar bat, bai? Eta hor, daude, langile horrek behar dituen ezaugarriak eta baldintzak. Behar dut titulua, hau, beste ez da izan. Jendearekin, harremanak eukitzeko, behar ditu gaitasun batzu horrelakoak ez, izaten dira, deialdiak. Oietako batean, gerozta gehiago aipatzen da, hizkuntza. Baloratzen da, oraindik ez da, administrazioan bezala, hizkuntza lanpostu bat eskuratzeko baldintza sine qua non bat. Baino balorapen da hizkuntza. Enpresa pribatuan balorapen da. Bai? Lehen erakutsi dizkizuten enpresa kooperatibo horietan, zuek konbokatuak ikusten badituzue, baloratzen da euskara jakitea. Kontuz, eta baloratzen da ingelesa jakitea. Beraz, zerunen, adistasunaren balioa, bai? Ba, hoi ere, gehoz da exigentea, bera, zekar, zuek mekanizazio egin ez dakit, baina bada, langilea esartzen dira lan dela nera, nina bide, pulma pakatzen nina bide, eta igual, han egiten dituzte, elikagaiak eta gauzak enpaketatzeko makinak montatu egiten. Hor, igual, susartzezea lanea urma, eta gero igual, kun behar dezu, ez da nize bezeroaren gana, ba, inglesez makina hori montatzea. Hori, igual, inglesare behar kultariak bortzea. Ez du bakarrik ingenieroak eta komertzialek eta batzutan, hizkuntzak iruitze zaigu, goimaiak horiek, komertzialak, horiek behar dituztela. Ez ez, montadore batek, tallarreko langile batek, igual behar du inglesa. Inglesa behar du inglesa, bueno, ba, hemen, euskara hori, euskara gareza, euskara ere, ba, zuri gertatu leke, jun oinatira, urmara lanera, eta zure ondoko guztiak euskaldunak izatea. Urun hor, ontsa, pasu, euskara ere izatzen bat zara, ba, beste, gio bat, eta beste, harmonia bat aurkituko duzu, ez? Euskara teknikoak ez da nahi beste pixu. Zer euskara teknikoa asko, ez den esango euneko, ne? Baina euneko iruro behi eta magoz eta euneko larro behi, maileko handia. Fresadora, fresadora. Gertzen, maila hortak, da hori. Hombre, ba, igual hitz batekin, betiko tipikoa, ez? Rodillo, arraoz da. Arraoz da. Justo, eh? Oien egin, eh? Zein egin, bai. Gauza bat, gauza bat ikasioz. Eta kontuz, zuk ikasiko duzu arraola, eta igual, zaten zaren euskaldu da direk, zein gote, rodilua, rodilua eta rodilua. Hortu, zare, euskara ere, dagoen modu bat dago. Duela eta rota mar urte iruro behi hasi zen normalizatzen, euskara batua eta estandarizatzen, eta hortu, izkuntzak ez dute rekorrido hortan dana, dana, txuku jartzen. Gaztelaniak bosteun da urte gehiago da makizkita, behin ikor, beti sortzen dira zalantzan. Hizkuntza bizia, zerbait bizia da, orduan
bizia den neurrian aldatu egiten da. Horren gaur ikasi duzu nahi guen bilatu ez du, hori hau eta. Eta gero, izkuntza zerte egiten du, balioan zen ikartzen du, iztu nahi. Zure inguruko langileak, zure inguruko langileak ez badute arraola erabiltzen, ez guzu rodillo erabiltzen. Eta handi pixka batean, euskaltzen diak esan gau, rodillo esan gau. Eta hori, horretzen txiste gugura. Zer esan nahi nu? Euskara teknikoaren pixua, ez da beste. Kooperatibak geuzta gehiago jotzen ari edo, enpresak, esan dugu duke, ulermena ziurtatzera. Oda, zuei, agian, etzaizu eskatuko lehenengo egunetik behintzat, baina euskara perfecto jakin. Ez, igual ez da hori izango exigentzia. Hasiko da txikiti. Gutxinez izan zaitez, bidera da, formazio saio da, ulertzeko kapaz. Horreaneko maila eramaten badozu, onurak izan ditzakezu zen, ja baduzu maila hori. Bai? Zurea, horrein, Euskara Aldia eta Laistera ziko da, eta segura asko denok entzungo zenuten, Euskara Aldia zerbait. Hor dago, hau bizi dago figura bat, eta beste da, Belarri Prest. Belarri Presta, eta zuen aurrean gaina indarri dago zesango dere, Belarri Presta aktiboak zarete. Belarri Presta ez du esan nahi ulertu eta pasibo dugu zarete nire. Ez ez parte hartzen ari zarete. Eta nire batean, Belarri Prest modura bat ima zarete, zuen parte hartu erregaz. Zuen kompromiso ez da euskaraz egitea 100%. Da, ulertzen duzuela, eta euskaraz dakienak, zuke egin euskaraz. Eri, Belarri Prestek, ematen dira, kompromisoa da, erabakiko dut, noiz, zenbat, euskara erabili. Bestela, gaztelania zerabiliko. Orduan, posizina horrekin sartzen ari maia lantoki batera, ba, bueno, zesan, nahiz, lepoa ez del jokoan jarriko baina, aukerak, aukerak, zabaldu daitezke. Zabaldu daitezke. Zer, ni, eta beste ezer ez dakien persona baten aurtea, nire ez Belarri Prest, ulerpena justu-kustua daukena, eta beste bat, ez daukena. Eta bestela, kurrikuluma antzekoa daukagu, ba, karo, zein hartuko duzu. Euskal plana batek, enpresa batean, zer nahi du? Enpresako harremanetan, enpresako bileretan, enpresako makinetan, enpresako programatan, informatikeko zertan, euskara sartzea. Baina zola, venga, brrrr! Baina, zer nahi dut, enpresa batek ez du horrela jokatuko zaitura. Enpresa baten euskara espazio gehiagotara zabaltzeko pauso horiek, poliki ematen ditu, beti egoten da, aldala konsensu bat, horren, zein da kontua da? Euskaren presentzia eta erabilera gehiago izatea enpresa. Horretarako, emozioak zaintzen ditugu, lehen motivazio esatea zen da, Jone Miren Hernandez, baina hau narraita zazpikoa da, eta hau, 2010-etik aurrerakoa. Jone Miren Hernandez ez duen motivazio eta emozioak, bai? Emozioak zaintzen dira. Zabak egun lanean, euskera, oso sensible hori da. Eta da no, ez gara, euskera betin ere, abia puntu igualetik abiatu. Batzuk etxen ikasi dugu esfortzu gabe, beste batzuk esfortzu latza egin da, guantik gari hor zaudete, bueno, dago, kasu, abaniko zabala dago. Baitz perfil hori dago gienz. Horren, emozio horiek zaintzea, eta bueno, zer, gauzo bat eman dugu, eta bazoek esaten zen dena ez, gauza gutxirekin.
esfortzu hori baloratzen da, izugarri. Eta gure lana, emuneko hona behintzat, eta zertan aritzen gara, justu horretan. Maila bajukoa hartu, formazio eskaini, lantokien bertan, enpresetan bertan, euskara klaseak eskaintzen dira. Ingles klaseak eskaintzen dira bezala zen. Ez gara gauza ekstra batzuk eskatzen ari. Zer, langileak inglesa behar dute, orduan segitzen da, enpresa gatzen du, akademia bat ideitzen dira, pam, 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 venga, zuek inglesio klasea. Hori egiten du enpresa batek. Bagoazen tratu iguala ematea euskara egiten. Zuk euskara behar dezu? Zeinek, ta, bau. Zuek euskara egiten klasea. Ez da automatikoa, gero deborak, agendak, bizitza personalak eta gauza gehiago horrekatu eta zaitu behar dira, ez? Baina batu eda lantzen dara, eta horrez egiten du, ba, ezagutza, gaitasuna, zure euskararen gaitasuna igo egiten dugu horrekin. Horne, euskar, gure ekintzak hiru norabide hauetan dihoaz. Zu zebat eta emozioak zaindu da bat. Euskararekin familia dago sentitzen zarean, gusto dago. Geoztak gehiago ikasiko duzu, hasiko zara arraboa erabiltzen, dago, bero. Hori da nok egiten dugu, hizkuntza berri batean, edo hain eguneroko ez dugu hizkuntza batean, zerbait berria ikasten dugunean, hori, pipa, hori nobedadea da. Hori aurrek ere zertu nik ez dute nobedadea. Hori ikasteko prozesu hori importantea da. Hori, arrabola erabiltzen, hasiko gara, eta hori, euskararen presentzia hori, behar esan dugu presentzia hori, Aguru hori gaitasun hori
baloratu ingo dute. Horta batoz, horregatik esaten egia, hizkuntza bat dara zuen talentu bat gehiago, balore bat gehiago lan munduan baloratuko duena zuen jakintza bat. Eta esagin behar dezuen. Eta hori demostratu edo adierazin behar dezuen potentzialaren enpresetara. Eta hau da aukera bat praktikatzeko lan munduan horretan. Eta jo, praktika horia euskaraz. Guazen bereiztenan maiak. Hori, hemen esango ez, maia desberdinetako iztunak, personak egonda, praktikaldea euskaraz egite hori desberdin ere ulertu daiteke. Ni praktikalde euskaraz egitea eskatu dezake, ba, berarri pres bat izan da. Gero, uste bukaeran lanen bat egiten duzu, ez? Lan bat edo egiten duzu, bukaeran praktika bukaeran. Zara egin dizuena, lan hori, ez da kasu ez da igual, euskaraz egin zezu, ez da kasu gaitasunik idazteko, eta hori, igual, gaztelaniaz egin duzu. Baina, praktikaldi egin duzu demoran horretan, enpresan, aritu zara ez, nahi euskaraz egin duzu, nahi duzu, instruktoreak, beste lankideak, euskaraz egin duzu. Zara egin duzu, altza, praktiketan. Zeru, zuatzea gaur euskara ikasteko dispozitorizatik, baina gara euskortzan eta zuen instruktore. Naita euskara ez dut eta enpresa, zena ez, euskara zite guai zuen. Hoixe, hoixe. Administrazioan titulua behar bat, bai ala bai? Enpresan ez da... Baldin bago gazu, baldin bago gazu, lagun dingo dizu, baino... Bai, filtro bat da, filtro. Ez da, baldintza bat, baztertuko zaituena. Bai, askoz ere, malguagoa da. Zegar, zure presentzia behar dute laterako, espadunde besteik, benga eta gero bakoan ikasik. Bai, baina ez da baztertzen dira. Zer, administrazioa nor, askoz ez zorrotza da. Bai, ez da baztertzen dira besteak beste, ez da horako enpresan, guain dikaldenik ez dut ikusi enpresa batean, zeba behar dezu. Dago, baloratuko da euskara ondo jakitea. Balorazio hori da oso... Superfu da. Oso zaila da horregatik bat ari baztertzea. Ondo guk horre egiten dela da, jente berria sartua da, bera egiten ditzegin, hori ez dut, dira, enpresa gero, laguntzak ematen ditu euskara ikasteko enpresan behar. Baina pixkatu optik, baten gara. Normal, zuen zeskatzen gotu euskarakoa, normal, bebi ezaten da, eh? Bara, segur, bueno. Enpresa maian ez dago, bebi edo zebi. Nik ez dut ikusi, guen dik. Horretan hasi diren. Nik ez lan zago, oke? Bota. Nik nire kasuna nahi ez, unibertsitaten, ba, gradu euskara zitea batik, eman ziaten, baita, titulo bat bezala. Eta... Ez daki, ez nahu ziur dan egan baliokidea, errez. Osa, gradun ekiz ordu euskaraz inbali maituzu, bai, horren arabera eman diate paper bat. Eta zuke euskaraz egitzen du, gradua? Nik euskaraz egitzen du. Horren ez daki dan egan baliokidea, kontsideratzen da. Zebat, gaurro, ega, zebat da, zaki guztu, badala. Baina ez poduzu, bulegura zonda, eskatu agirinea. Eta gainean, eremuan, gehienakia edo lankideen artean, edo udaletxeak, horreztari bat, udaletxeak zerbitzu izkuntza eta euskara zemateko, alako behartuta daudelako, horreatik izan bitu, ez da gizarteatik, baina, hemen hau interesatzen zaik, lankideen artean da, izkuntza erabiltzeko jendeak daukan eremu importantu bat. Zue, larean hasi,
inguruan euskaraz egin ez azten bazate, zuen euskara hobetu, ikasi, eta egin dezakezue, zertarako, jakitearen onura, hizkuntza bagei dut izuela, eta gaina bertakoa. Nik ez dut esango onena dut ez da menez goaz, excelentiaren bila. Bakoitzak ikusiko du bere bizitza nola antolatu nahi duen. Baina hemen bertako hizkuntza bat, ikasteko aukera eman diezazuke, justu, balan munduko euskarazko sarrera horrek. Bai? Oro, bueno, gauza asko da aipatu ditugu, hemendik eta ensalada batean bezala ditu behar, pikatzen denetik. Ez dakit zuei zerbait gehiago gertatu zer zuen. Ikan nahi gutxi porke. Ez dakit zuei. Ondo? Bale, ba... Ondo segita, importantena, ondo bizi. Gertatzen.